hor. Vale. Claro, a ver. Esatezu, hau. Vale. Baina eman bar zaio asko. Vale. A ber. Eman dezake txarra, baina nik uste, hau ikuste, ai, ui. Ja, bueno, vale. Nik uste hau ikusten dala, edo honek ikusi beharko luk. Joder, topatu beharko luk la bida. Vale. Vale. Claro, hemen problemak. Vale. Ez, vale. Ufa. Vale. Hogeita zazpegita maoz, Nyam. Pixka gehiago eman behar. Ez que hain naiz oso urrutetik botatzen guztiak. Osea, ari zaizki tokatzen oso urrunak, bale? Eta orduan, indarrarekin pixka bat jalea daukat. Berdinketa? Vale. Bai. Ezan egin nahi nuen, Baina egia da utzi ditela gorri hau nahiko abandonatu neukana, utzi dit nahiko praktikable esan nuke. Vale. Oain, hemen kontua nola jarraitu movida hau. Zen hau, a ber, hau teknikoki sargarriengoa, baina a ber, hau sartzen badet la gloria. Vale. Baina, karo. Oendik, esan nuke urdinak ez duela tapatzen, Osea, esan, teknikoki jarraitu ezaket oraindik. Igual pixkat gehiago eman behar diot, baina... Hor. Bueno. Break bastante ona indet. Hogeita marreko, ondo. Vale, eta sari bat eman diote. Perfecto. A ver, hogeita marreko break bat. Osa, esan eget. Ez mundial batea horrekin. Baina, jode, ez da gaizki.